Eta ongi etorri gogoetaren plazara. Jakingo duzu honezkero, baina ez badakizuenik esango dizuet, aurten mende erdi beteko du Durangoko azokak, eta horregatik atzera begiratzeko beste baliatu nahi izan du gogoetaren plaza honek aukera aurrera begiratzeko, mende erdiko talaia hori ez. Eta horregatik aurtengo jardunaldien goiburua. Goiburua izango da biharkoak gaur. 4 eguneko programa prestatu dute Gerediaga elkarteak eta Jakinek elkarlanean, solasaldi bat egingo da egunero eguerdiz eta mahai inguru bat arratsaldez. Eta gai bat landuko da egun bakoitzeko. 4 egun, 4 koordenada. Lehen egunean, plaza. Hori atzokoa izan zen. Euskal kulturaren ikusgarritasuna alegia. Bihar erreleboa, transmisioa. Etzi alfombrak, prestigioa. Eta gaur, etxea. Etxea, edo bestela esan da, kultur politikak eta kultur eragiletza. Eraz, mila esker, etorri zaretenei. Gaia intereseko izango zaizuela espero dugu. Izango da ordu bete inguruko saioa eta bukaeran egongo da aukera galderak egiteko, gure gonbidatuei, orduan apuntatzen joan edo pentsatzen joan, okurritzen zaizuena, intereseko iruditzen zaizuena, gero aukera egongo delako, denon artean olako solasaldi bat eukitzeko. Angel Lertxundi, idazle, gidoilari, itzultzaile, zinemagile, pentsalari, eta uste dut Euskal Idazleen elkarteko lehendakari ere izandakoa zarela. Ja, lari eta gile ia kasi guztiak dituzu zure kurrikulumean. Urtea daramatzazu kulturgintzan eta baita ere kulturgintzari buruz ez bakarrik aritzen, baizik eta aritu ala gogoetan ere bai, eta horregatik gonbidatu zaitugu, mila esker etortzeagatik. Zuei. Olantzosa, Elkar argitaletxeko buru, bihotz-bihotzetik ezagutzen du berak argitaletxeko buru denean euskal kulturaren industriaren nondik norakoak, eta bertatik bertara bizi ditu kultur politikaren xehetasunak eta xehetasunkeriak eta gauza txiki, ñabardura guztiak orduan, mila esker zuri ere etortzeagatik. Zuei. Hasi nahi nuke mahai ingurua kultur politikak eta kultur eragiletza ez, hola haundi xamar dirudi kontuak. Zuri, olatz galdetuz, orain dela pare bat urte egin zenuen mahai inguru batean, gogoan dut aipatu zenula jasangarritasunaren mugan zebilela Euskal Argitalpen gintza zentzu handi batean. Eta galdetu nahi nizun, iraupena ote den amestu daitekena edo hori esaten ote duten datuek, edo badagoen gehiago datuetan zein da argazkia hori izan daiteke. Nik uste dut egiten dugula biziraun, bizi eta iraun, ez? Alde batetik bizi aipatzen dut, zorionez sorkuntza, azken urtetan ikusten ari garenez, sorkuntza bizirik dagoelako, indartsu esango nuke, sortzaile berriak gehitu dira gainera plazara, eta garai batean hasi zirenak oraindik jarraitzen dute, gainera sortzen. Beraz, esan liteke, eta uste dut hori kulturgintzako beste esparruetara ere zabaldu daitekela liburugintzatik haratago, esan liteke sorkuntza indartsu dagoela, osasuntsu dagoela, zorionez gizarte zibiletik edo herri ekimenetik ekiteko daukagun gaitasun hori ere bizi dagoela, bizirik dagoela, hori uste dut kulturgintza dagoen lekura iritsi baldin bada neurri handi batean herrigintzatik egin denagatik izan dela. Beraz, bizirik bagaude, baina era berean irauten, ez? Eta irauten esaten dut, orain dela 2 urte aipatzen nuen hori, nire ustez oraindik ere hala dalako, ez da? Nik batez ere liburugintza ezagutzen dute gehiago, eta liburugintzan azkeneko urte luzetan ekoizten dugun kopurua ez da gehitzen ari, alderantziz esango nuke gainera, azkeneko 2-3 urtetan jaisten ari dela, baina batez ere jaisten ari da aleko edo tituluko hobeto esan argitaratzen dugun ale kopurua, tirada deitzen dugun hori. Liburu bakoitzan hainbat kopia, ez esan nahi duzu. Liburu bakoitzetik egiten den tirada kopurua edo ale kopurua hori da jaisten ari dena, eta hori dala eta aipatzen nuen bere garaian jasangarritasunarena. Ez da, ja iristen ari gara kopuru batzuetara non liburuaren ekoizpena bideragarri egitea gero eta zailago gertatzen ari den, ez da. Horrekin batera behar bada, argazkia osatzeko esan argitaletxeon nolakotasuna edo tipologia, ez da. Hori Jakinek urtero liburugintzari buruz egiten duen azterketan
oso ondo esaten du, ez da, liburugintza oso atomizatuta dagoela aipatzen du Juan Marik, ez da, Juan Mari Torrealdaik. Eta, horrek esan nahi du, eragile argitaletxe edo argitaldari asko dagoela, behar bada uste espero daitekeena baino gehiago, baina gehienek urtean oso ekoizpen kopuru txikia egiten dute, ez da? Ez dakit, 250 260 argitaldari edo baldin bagaude, esan dezagun ekoizpena, urteko ekoizpena egiten, 150 izango dira, urtean titulu bat edo bi egiten dutena bakarrik, pentsa. Edo beste modu batera, esan da, urtean 20 titulutik gora argitaratzen ditugun argitaletxeak, 16-17 baino ez gara izango. Handi gutxi eta txiki asko dagoela, ez? Eta txiki asko, eta handiak ere, bere neurrian handiak. Euskal Herrian, 150 titulutik gora argitaratzen dituztenak, Bizpahiru argitaletxe izango dira, ez gehiago, ez da? Eta horrek esan nahi du, argitaletxeen, orokorrean argitaletxeen inbertsioak eta proiektu berriak egiteko dauzkaten kapazitatea edo gaitasuna mugatua dela, ez da? Datuak horiek dira, gure plaza eta gure komunitateak daukan neurria dauka, eta merkatutik jasangarritasuna lortzea oso da zaila. Horregatik ditu hain beharrezko laguntzak, eta hortan ere datua da, azkeneko 7-8 urte atzera egiten baldin badugu, 2008an esate baterako, euskarazko ikasmaterialak egiteko laguntzak, 2015era eramaten baldin baditugu 170ean jetxi dira, ez da? 170ean jetxi dira laguntza horiek. Ikasliburuenak. Euskarazko liburuak laguntzeko dauden laguntzak 2008an buruzari naiz, baina uste dut 770.000 euro baldin baziren, 2015ean euskarazko liburugintza laguntzeko 500.000 baino ez dira izan, ez da? Beraz, kontestu hortan iraun egiten dugu, aldugun bezala irauten dugu, eta nik uste dut horri buelta emateko, horri aurre hartzeko, sakoneko aldaketak eman behar direla, ez da? Nik, gaurko jardunaldi hau antolatzeko pixka bat gogoetan ari nintzela, ez da? Etorri zitzaidan, ez dakit, estatu logikan edo funtzionatzen hasi behar deguneko irudi hori, ez da? Ez dakit, estatu paktua edo estatu ituna edo nola deitu behar diogun, baina uste dut premiazkoa dela eragile politikoen eta beraien artean batetik, eta eragile politikoak eta gizarte zibila edo herri ekimenaren artean ere horrelako itun bat edo lotzea epe luzera begiratu ahal izateko, legealdien dinamika hortatik ateratzeko, eta hau beste norabide batean jartzeko, ez da? Eta kuriosoa egin zait, gaur goizean, Berria egunkaria hartu dut, eta Mikel Irizarren artikulua ikusi dut, ez da? Eta uste dut goiburu bezala edo titularra zala estatu politika, ez? Eta nire artean, kontxo, egin dut, ez da? Eta gero eraberean pentsatu dut, bada zerbait, ez da? Honek esan nahi baldin badu, han eta hemen gogoeta bera egiten ari garela, behar bada baldintzak ematen ari dira, beste urrats batzuk emateko, ez da, nahiko genuke behintzat. Atzo egon zen Asisko Urmeneta, hemen ere hizketan, berari plazari buruz tokatu zitzaion aritzea. Berak, gutxi gora bera, olako argazkia egiten zuen ere bai, baina pixate pelikulara eramaten zuen, eta esaten zuen, hau pelikula bat baldin bada, kreditutan gaude. Pelikula bukatu da, eta jende guztia idateratzen ere bai, ez kreditutan gaude. Ez dakit, zuk hain apokaliptiko bizi duzun ere argazki hau, edo... Pelikula askotan kredituak hasieran egoten dira. Nire jarrera ez da... Nire jarrera ez da hain apokaliptikoa. 50 urte dira, eta 50 nik uste hirugarren edizioan izango nintzela lehendabiziko aldiz Durangon, inork, ametsik ederrenetan ere, eta ez da erotikoenetan ere, ez duen amesten, ona etorre iritsiko ginenik, eta hemen gaude, ez? Eta orduan nolabait beti ere kontrapesoan nahiago dut jarri alde batetik egin dugun guztia. Orain dela 50 urte nekez inork imaginatuko zuken kontua. Eta hor izan dira
ekimenak, normalean eta guztiz gehienak, herritik sortutako ekimenak izan dira, eta ekimenen horien bidez daukagu nolabait halako sustrato kultural eta sozial zabal bat handikan sortu zena, orduan eta handikan sortu zena. Beraz, gertatzena da ekimen haietan nolabait gure ambizio nagusiak kontemplatuta zeudela. Alegia eskola, alegia edabideak, eskola bai umentzat eta bai helduentzat, eta horrek dakarrenarekin alfabetatzak eta gainontzeko guztiak, eta orduan hori guztia eutsi egin behar zaio, eta jasangarritasun bat eman behar zaio, eta hori guztia hor dago. Planteatzen baldin badegu, zerbait lor dezakegula, ura bezain sustraigarria eta ura bezain potentea orain, ni hasten ez imaginatzen, eta ezin dut imaginatu hori. Ez baldin bada antolamenduan, zuk esan dagoaren bidetik, antolamenduan. Nolabait, indarrak... Esan nahi duzuna, ez urdura badagola. Hori da, badago, eskola beste kontu bada, eta orain badirudi hori zuzenduko dela Nafarroaren kasuan, baina, eaen badago, ez urdura hori. Ez urdura hori, jaiotzez eta izatez zeukan ametsa, benetako ametsa, eta ametsa da kulturala, amets kultural hori nola sustraitu eta nola horri etekina atera. Gertatzen dena da neurri handi batean da, monstrua handiak sortzen direnean, konzentratzen direla indarrak eta metatzen direla indarrak, nolabait deituko dut, eta ez zentzu gaitzezlean, baizik eta zentzu errealista batean, burokrazia. Burokraziaren zentzu zabalean. Eta horrek eskola, demagun eskola, edo demagun telebista, edo demagun prensa. Eta horrek kentzen ditu zera guztiak, edo lan egiteko indar asko eta asko. Baina estruktura horietan ez dago nolabait buru pentsalaririk. Ez invento berri batzuk, nek ez ikusten ditu nik invento berriak. Ez invento bat dauzkagunei aldik etekin sortzaileenak ateratzeko. Eskolari, telebistari, adibidez, telebista bat daukagu. Ameslariak falta direla. Bai, hori da, baina telebista bat daukagu, eta telebista da, ez dio nik porrota dituko, euskararen kontuen, baina porrotaren bezperan edo dagoen kontu badago. Baina gertatzen da, telebistaren kasuan, gertatzen da, nik ez dudala ezagutzen, hasieran egon ziren, baina ez dudala ezagutzen, inor kulturatik bertatik sortutako jendea, telebista bat euskalduna pentsatuko duenik. Parametroak beste batzu dira. Parametroak dira kulturalki beste telebista batzuen eredura antolatutakoak eta bat dira. Eta jakina, tamalgarria da, gure diruarekin egiten den telebista bat, gero egitea telebista neurri batean arrotza egitea. Baleude 2 pertsona, 3 pertsona, hor, programazioak eta pentsatuko lituztegenak alde sortzailetik eta euskeratik eta euskeraren eskarmentutik hori eragiteko, beste telebista bat izango duke oso diferentea izaten ari garanetik. Eta orduan, mutatiz mutandiz, gora berak aldatu, eta antzeko zerak egin litezke, hausnarketak egin litezke, beste esparrutan ere. Bakatu, telebizaren jartzen dut adibide, nabarmenena dalako eta evidentea dalako. Hori esan behar nizun, lehenengo galderan ja atera den gaia kolpean, hori izan da, nola uztartu o nola elkartu gizarte zibiletik edo bokazio publikoko enpresa hoietatik, badauden hoietatik eta erakunde publikoetatik, nola lortu hor enkaje akaso hobe bat, edo nola lortu elkarrizketa erosoago bat, edo esan duzuzuk itun bat, itun bat, ozen hemendik aurrera zer hitzartzera hori. Gaur egun ze egoeran dago harreman hori, badaude zubiak, ez daude zubiak, zubiak badaude baina uholdeekin desagertzen dira.
Bueno, hola, orokorrean hitz egiteak baduzka bere arriskuak, ez da? Baina nik uste dut etena dagoela herri ekimena eta instituzioen artean edo herri administrazioen artean. Etena edo gutxienez zubi gehiegirik ez dago, ez da? Eta ez bakarrik zubirik ez dago zubirik, baina nik uste dut ezagutza ere falta dela, ez da? Nire pertzepzioa da bintzat, askotan eragile politikoekin edo administrazioakin harremanetan gaudenean, ez dakit zenbateraino ezagutzen duten kulturgintzan egiten dena, egiten den modua, ez dakit zenbateraino baloratzen den edo errekonozitzen den, eta uste dut baloratzen eta errekonozitzen dena ez dela gehiegi babesten, ez da. Eta nik uste dut hortatik ere badagoela, ez ezagutza dugu, behar bada elkarrenganakoa, alde bietatik ere izan daiteke, baina uste dut ni behintzat kulturgintzatik begiratuta nahiko nabarmena dela, salbuespenak salbuespen. Hori batetik, eta bestetik nik uste dut dagoela funtzioen, bakoitzaren funtzio eta eginkizunen argitu behar bat edo adostu behar bat. Ez dakit hori zenbateraino ulertzen dugun bi aldeok, hola hitz egin baditeke bi aldetaz, alde biok berdin. Eta uste dut hori argitu beharra dagoela, adostu beharra dagoela, gero praktikan ez gaitezen edo esku hartzen aritu, edo oztopatzen aritu, edo talderantziz, ez? Nik uste dut osagarri izan behar dugula, ezinbestean gainera, osatu behar ditugula gure jardunak, baina segurasko aurrez eskatzen du horrek argitze bat, ez da? Eta adoste bat. Eta nola da posible hainbeste urteren ondoren, ez bizi lagunekin bezala, ez? Edifizio berean bizi, eta aurreko bizi laguna ez ezagutzea, ez? Nola? Bueno, nik uste dut herri hau bastante polarizatuta egon dela, ez da, urtetan. Eta denok ezagutzen dugu elkar, eta denok ditugu aurriritziak gehiegi, eta errezeloak, eta kosta egiten zaigu hori gainditzea. Nik uste dut, arazo pertsonal bat ere badala neurri batean, ez da. Baina hori ezinbestean gainditu beharra dago, eta nik ez dakit zenbateraino gainera, zenbaterainoko borondatea egon den hori gainditzeko, ez da. Eta bueno, uste dut iritsi dela, beste momentu batean gaudela, eta iritsi dela gauza batzuk gainditu eta aurrera egiteko momentua, ez. Zu idazle bezala pentsatzen dut, kultur politikei buruz gutxi pentsatuko duzula boligrafoa edo teklatu aurrean duzunean, baina zinemagile ere izan zara, edo izan zinen, edo zara, hori zuk esango duzu. Baina gogoan dut, 16garrenean Aidanez adibidez rodatu zenutenean, filmatu zenutenean, ez, hor, abia puntua erabaki kultural batetatik edo politiko batetatik zegoen, eta zen Euskal Zinema sortu behar da, ez? Eta ETBek hor laguntza batzu jarri zitun, eta hortik sortu zen pelikula hura eta garai hartako beste pelikula sorta bat. Desagertu ziren laguntzak, eta desagertu zen zinema. Horretzen naiz, mentura dugun artean esaten zenula babestu egi gaizki, horregatik, ez? Laguntza desagertzen denean, desagertzen delako ekimena, eta babesgabe ere gaizki ezin direlako ekimen batzuk egin, ez? Nola bizi duzuzuk oreka edo desoreka hori? Ba, bueno, zinearen mundua beste bada, ez? Beste mundu bada, eskatzen dituen baliabideengatik, eta oso diferentea da, ni idazten ari naizenean novela bat, naiz, bertako zinele zuzendaria, argistatzailea, naiz teknikoa, naiz gora guztiak, eta orduan makilatzen ditut baita ere personaiak, ez? Baina bestean makiladore bat daukazu, eta argistatzaile bat daukazu, edo bapaino gehiago, eta bar. Eta orduan, azkenean, fabrikatxo bat, oso denbora laburrean, pelikula batekin, loreak bezala, beste dozen pelikulak, oso momentu laburrean, jokatzen du enpresa, dozen enpresa, 150 langileko enpresa baten presupuestua irauktekoa, hilebeteko rodaje batean. Eta hori diru asko da, eta beti da arrisko handi bat. Baina, orduan,
pelikula horien egin zenean, eta iniziatiba etzen izan ETB-rena, baizik eta izan zen kulturarena, kulturatik etorri izan iniziatiba hori, eta orduan bideratu zuen ETB-ra. Orduan zegoen, nik ez dakit, ideia hau berea zen, edo norbaitek saldu ziona, eragintziona. Baina gogoan dut, behin garaikotxearekin izketan, proiektu hau zegoen edo sortzen ari zen garaian, garaikotxeak esaten zuela, egin zutela alako hausnarketa bat, euskeraren ikusgarritasunari buruz kanpora begira. Eta, bueno, literaturak ez bezala, ikusgarritasun hori, zine, duin bat egiten baldin bazan, gehiago lortzen zala ikusgarritasun hori, kanpora eramateko, eta bar, eta bar. Eta horretan planteamendu horretatik sortutako iniziatiba bat izan zen. Gero, klaro, inoiz zinerik egin ez dan, inoiz alako eskarmenturik ez dagoen toki batean, eta bar, hasiera-hasieratik zinea ikusgarri egitea, bueno, mirariak lurde zen. Saiatu inzinetela. Mirariak lurde zen, ez? Baina ikusgarritasunaren kontzeptu hori ja bazegoen, bazebiltekiten orduko agintariek bintzat, edo orduko agintari batzuek bintzat. Gero etorri ziren kontuak, orduan ere bazan krisi ekonomiko bat, eta ez dakizatak ezer, eta gero eta gero zailagoa zen hori bideratzea. Eta nola ikusten duzu hori, zubi hori edo sortzaileen eta kulturpolitikak kudeatzen dituzten olatzek aipatu du ez ezagutza bat, errezelo batzuk? Bai. Bueno, nik, bereiziko nituzke bi kontu. Bueno, nola ikusten duzun esaten diazu, eta nik ikusten dut hori berunezko oinetakoekin. Oinetakoekin ikustea, bada marka, Bai, baina ezake pixu hori dezula. Ni beti naiz kultura hitz egiten dugunean, beti naiz beste kontu bada sare kulturala eta eraikuntza kulturala bat da, eta beste bat planteamendu sortzailean aldetik. Eta ni beti naiz oso errezalotsua kontu horrekin. Gero azkenean beti zergak etortzen zaizkitzu. Eta ez bakarrekan ogasunekoak, beste klase dator. Eta alde horretatik ni zerak ez dut hain garbi ikusten. Baina bi kontu. Aitatzen dugu, herri mugimenduak eta arnaz, herrigintzaren arnaza, eta aipatzen dugu erakundeak. Eta aitatzen ditugundean erakundeak, klaro, nola hila gehienak, denbora gehienean, zerak alde politiko berak eraman duen eta bar, orduan identifikatzen dugu horrekin. Baina berez izatez, erakunde bada, denon kontu bada, eta da batez ere alderdi politikoek gero alternatu litezke edo ez litezke alternatu. Eta ni nahiago nuke hitz egin, en principio orain, alderdi politikoen eta herri mugimenduen arteko adostasun bat, gero hori patente egingo dana bestera. Eta ez alderantzizko kontu bat. Eta gainera, iruditzen zait, asko ere bideragarriagoa dela. Ze orduan bai printzipioetan eta jokatu litekela eta iritsi litekela adostasunetara. Eta gero, adostasun horiek, noski, legebiltzarrera eraman eta adostatu denen arteko. Beste bide bat, eta nik uste gutxi implikatzen ditugula talde politiko gisa. Eta orduan, egiten dugula, erakundeak abstrakzio baten izenean egiten dugula, eta hor galdu egiten gerala. Uste badirala beste mekanismo politiko batzuk, askoz eraginkorragoak. Behar bada oso deskuidatuta egon liteke, baina uste dut bide luzeagoa egin litekela bide horretatik. Behar bada gure gaitasuna ere eragiteko, alderdietan eragiteko ere, mugatua da, edo mugatua izan da behintzat, ezta? Ni ados nago aipatzen duzun horrekin, ez dakit zenbateraino orain arte behintzat gai izan garen, edo kapaz izan garen alde horretatik eragiteko, ezta? Bai euskalgintzatik eta zein kulturgintzatik, ez? Eta, bidea hori da, baina ez da erraixak. Adibide badago, ez da
iaz sinatu zuten Guggenheim Fundazioak eta Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak eta 20 urterako hitzarmen bat, ez? Alakorekin amesteko euskal kulturgintzak eta euskalgintzak amesteko ere nahiko ariketa gogorra egin beharko luke, ez? Hitzarmen hori irakurri aldezu, eze puntuak sekretua da. Bai. Sekretua dela? Bai, claro. Baina sekretua zergatik handa. Hitzarmena hola egitelako. Bertan egindan hitzarmena ez dalako kulturala. Finantzaria dalako. Kulturala izan balitz, printzipioetan, eta ze politika arteari buruzko ze politika egingo da Euskal Herrian eta bat, hitzarmen hori etzan izango sekretua. Eta nolabait, uste dut demostratuta geratzen dela lehen esaten nuena. Zuk askotan aipatu duzuna hori da, kulturgintzan edo merkatu logikak askotan pixu gehiagi dula, ez? Kultur politikak ezartzerakoan ere, zure liburutan behin baino gehiagotan, olako rezelo bat, edo zuzenean askotan ez duzu esaten, baina olako dotore luma horrekin, zeharka esaten duzu, ez? Sosak eta kultura, eta horzuk harremana ez duzu oso gustoko ikusten duzuna. Ez, nolabait bihurtuta dagoenean elementu kulturalen bat, bihurtzen denean diru egiteko makina. Nik ezagutzen dut pixkat mundu hori, eta gaur dauden, Euskal Herrian dauden, telebista produktora handienak sortu ziren dirua zegoelako. Ez ziren sortu Euskal Telebista bat egin nahi zutelako. Baizik eta Euskal Telebista bat eginez, dirua irabazeko zutelako. Diferentea da. Oso diferentea da. Eta orduan, nolabait, logika horrek funtzionatzen baldin badu, eta sosen logika funtzionatzen baldin badu, horre bakarrik funtzionatzen baldin badu. Noski, nik ez dute inoiz esango sosen ezrak filosofia funtzionatu behar ez bezala galduak gendeke, da ez ginatek hemen egongo. Baina hori baldin bada nagusi, eta parean, gutxienez parean ez baldin badago, hausnarketa kultural bat, eta helburu bat zertarako nahi dugu hau egin. Zertarako nahi dugu audientzia bat izan telebistan, eta berdin baldin bazaigu audientziari eusteagatik baldarkeriak eskintzea. Baina begira, zer egiten ari geran. Eta aplikatzen baldin badugu, ente publiko bati, aplikatzen baldin badiogu, Telecincoren filosofia bera, alperri gabiltza. Ez da hori egitekoa, ente publiko baten egitekoa. Eta hala ere, kulturgintzak helburu ekonomikoak behar ditu. Helburu ekonomikoak ere behar ditu kulturaren zerbitzura jartzeko. Zone dute... Hor nik aitu badut, ez dakitala den, iztegigintzan elkarrek egindun lana eta ez dela iztegigintza lanean sartu bereziki dirua irabazteko, ez horre nahiko apostu defizitarioa esan dezagun, ez? Baina beste balio bat zegoela horratzean, ez? Adibide batera eramatearren. Bai, beti gabiltza oreka hori bilatu nahian, ez da, nik uste dut argitaletxeotatik eta kulturgintzako beste hainbat erakundetatik askotan egiten ditugula, bideratzen ditugula proiektuak ekonomikoki errentagarriak ez direnak, baina kulturalki bere balioa dutelako egiten ditugu, baina alboan ezinbestean behar ditugu beste batzuk ekonomikoki bideragarriak direnak eta era berean aurrekoa bideragarri egiten dutenak, ez da? Eta nik uste dut helburu ekonomiko hori izatea, helburu ekonomikoa ere eta berriz azpimarratzen dut ere hori, kulturgintzan bestela oso, hori txarra daukalako, helburu ekonomikoak izateak ere garrantzitsua da, eta irabaziak aterako bagenitu gainera, badakigulako berriz ere bestelako edo proiektuak sendotzen edo bestelako proiektuak abian jartzen eta martxan jartzen erabiliko ditugula, ezta? Orduan nik uste dut hori ezinbestekoa dugu, garrantzitsua dugu eta albora utzi behar ez zen kontu bat, ez?
hor, hizkuntzarena, ez da atera orain arte, uste dut lehenengo aldia dela 3 euskaldun hizketan, eta 10 minutu baino gehiago euskerari aipatu gabe pasatuko genitula. Euskal kultura zari garailako, ez behar Euskal bada. aipatzen dugu, baina hizkuntzaren kontua ere hor dago, ez? Durangon ere, Durangoko azoka 50 urte bete ditu, egon dira saiakera batzuk ere euskera hutsezko azoka bat egiteko, eta hor ekonomiaren logikak, esan dezagun, erori egiten direla, ez? Ez dakite hor badagoen esperantzarik edo pretentsiorik, asmorik hori industriago bihurtzeko, egon daiteken, ez daiteken beste logika batekin egitekoa den. Nik uste dut, bi kontu joetan polarizatzen baldin badegu hitz egiten ari geran hauzia, beti dagoela, egiteko gehiago kulturaren alde. Ikuspuntu kulturalaren alde, ikuspuntu ekonomikoaren alde baino. Zeuk esan dezu, bestela irabazi egiten du. Beti, diruaren logikak irabazten dio besteari. Eta orduan, nik nire aldetik bintzat ikusten dut, alegin handiena, nik sakulertzen dut oso ondo, eta gainera, edabat ados nago, zuk esaten dezuna, dirua behar dezu, zehatzeko, eusteko. Nik ez dut uste, jaka anaiak nik ezautu nituen nian, Zarozko ikastolan, nian nebilenean irakasle, orain dela 45 urte. Hainbat produktu saltzen da, haindik ere elkar, ez dakit, neongo zen iparraldeko Baionakoa, ez dakit, ez nahiz gogoratzen, baina berdin dio. Eta haiek ari zirenean hartan, nahi zituzen eguneroko babarrunak, dudarik ez dago. Baina haien ametsa etzan eguneroko babarrunai eustea, ze hori egin zezaketen beste goza batzukin. Eta hain zeregin zail batean sartu izan baztian, izan zen hain xuxin ere, beste zerbain nahi zutelako, eta noski hortarako babarrunak behar ditut. Orduan, lehengo harira itzuliz, orduan niretzako beharrezkoa da beti ere oso presente egotea, azkenean egiten duguna merkatua dela, baina merkatuak ez gaitzala jan. Merkatua da, azkenean nik ere liburuak idazten ditut, baina liburuak argitaratu egiten ditut, eta liburu horiek saldu egiten dira. Gutxi, edo gehiago, saldu egiten dira. Baina, eta merkatu horren, merkatu baten dinamikan sartutan dago, argitaratzen dudan momentutik. Baina, alegintzen naiz, saiatzen naiz, logika horretan ez sartzen, kultur planteamentuarekin ez sartzen. Gero, norberak planteatuko dituzera batzuk, baina literatura errez bat egiteko, edo literatura harin bat egiteko ez dakizen bat irakurle izateko eta bar, bueno, ez da nire planteamentutan sartzen, eta hori ja norberarena da. Baina, norberaren hori sortzen baldin bada, sortzen da nolabait printzipio batzuk. Eta printzipio horien eusgarria zein den, kulturala dan, ala ez. Eta bueno, saiatzen naiz. Lehendabiziko urtean, 70ean, lehendabiziko liburu argitaratu nuenean, unik arratzartean, eta martziano batzuk ginean, euskaraz argitaratzen genuenok, eta martziano totalak, eta honea etortzen zirenak, Durango azokara etortzen ziren haiek ere martziano batzuk ginean bezala. Orduan genituen printzipio eta esperantzak, eta etorkizunean jarritako zaraiek, inolako aukera hundirik etzegoen, alatako zera aukerak egongo zirela sinistearek, orduan esaten genuen kulturak salbatuko baitu, eta olako esaten genuen. Baina esperantza, baina alako orduan genituen printzipioiekin, printzipioiei eustea zeratzen, alegia. Zera lurrek argitaratu zunen nire liburua, nire ipun liburua, eta ondo saldu zen, baina nik ez nituen autorek eskubideak esatuko kobratu. Baina ez da planteatu ere.
Eta gero noski, gero idazleen elkarteko sortzailea izan nintzen, eta orduan hasi ginen planteatzen hori, baina ja, noiz hasten zera planteatzen aukera dagoenean, posible denean hori egitea, baina zer gertatzen da, lan egiten zuten guztiekan, gratis eta debalde ari ginela, idazletik hasi eta argitaletxea zemakitenak. Eta irabazten zituzten sosak, urrungo batean pixka bat liburuak duinakoak egiten gastatzen zituzten dagoen. Bai, bat natorre aipatu duenarekin, ez da, nik uste dut orekan dagoela kontua, eta beti ere helburu kulturala da nagusi, ez da, beste gauza da, bestelakoak ere behar ditugula kultura hori garatzen joan dadin, ez da. Ez daukat, bai. Horre, datu bat aipatzearren, uste dute gure euskal kulturanen industria izateko zorian dagoen industria hau, ez, hor, mugan ibiltzen dela edo dirudi batzutan, gaur egun argitaratzen diren, elkarrek argitaratzen dituen euskal liburugintzan fakturazioa, da, uste dut, 170%koa, ez, esan ezagun euskal aurre eta gazten liburugintza esan nahi dut, barkatu. Hor, ez ikasliburugintza, liatzen ari naiz, hori da. Ikasliburugintzan, hasi naiz. Hori da, gaur egun egiten den fakturazio orokorrean, 170% ikasliburuak dira. Hau da, ikasleak eta eskola mundura begirakoak. Eta hor, euskalgintzan asko dabil azken aldian, ez, holako gogoeta bat, esan ez, asko enfokatu dugu gure lana euskera ezagutu dadin, ezagutzan, eskolak sortu ditugu institutuak, deredua, holako jakintza, jakin dezala jendeak euskera. Eta orain ja jendeak badakila euskera, ostras, eta erabilera, ez da jakin badaki eta ez du erabiltzen. Ez ote den antzeko zerbait ere kulturgintzan edo urte askotan produkziora ezurdura hori begiratzera, eta orain ez ote den momentua edo ez ote dagon erabiltzaileak edo kontsumitzaileak sortzera jarri beharra begia edo ez dakit hori holako trasbase bat egin ote daiteken. Bai, gertatzen dena da, hor talka egiten dugu, lehen aipatu du handuk ikusgarritasunarekin, ez da? Guk eremu handiko edo kultura handien inguruan mugitzen gara, edo hoiek dira nagusi gainera eta erreferente gure gizartean, eta hor euskarazkoa ikusgarri egitea, hori da zail egiten zaiguna, euskal jendeak ere jakitea zer ekoizten den, edo zer sortzen den, zer dagoen entzuteko moduan, ze musika ekoizten den, edo ze pelikula ekoizten den, ikusgarri egitea, azken finean, ez da? Hori da gure erronka nagusietako bat, eta ikusgarri ez dena, edo erreferente bilakatu ez den hori konsumitzea, zaila da, eta nik uste dut gure gizartean referentzia nagusiak beste hizkuntzetan egiten diren kulturak direla, ez da? Ez bakarrik gaztelaniaz egiten dena eta frantsesez egiten dena, gaur egun baita inglesez egiten dena, ez da? Ingles kultura gure etxetan sartzen da, egunero, kasik euskal kultura baino errezago eta gehiago, ez da? Orduan, hortik ateratzea da kontua, ez da, eta hor ikusgarri egitea. Argitaletxeok eta kulturgileok zer egina daukagula hor, edo zer egitekoa, noski, zer hobetua daukagu, nik uste dut, neurri batean igual gainera egia da aipatu duzuna, ez da, urte asko eman ditugu baldintzak ere ala mugatuak zirelako, eta mugatuak direlako ekoizpenean, eta ez horren beste ekoizpen hori gero nola saldu behar dugun pentsatzen, euskaldunak ere bagara, eta, ez dakit oso saltzaileona garen gainera, baina, irudipena daukat, geronek ere badaukagula hor zer hobetua eta zer egina, ez da, baina gure zailtasunik handiena ikusgarri egite hortan dago, ez da, ikusgarri izate hortan dago, eta erronka. Hemen gaude, Durangoko azokan, zen dut hau horretarako plataformarik baldin bada Euskal Herrian, hau izango da plataforma nagusia, ez? Bai, segurazko gabe ere. Akaso bakarra? Bai. Bai, bakarra igual manifestazio batzu bat dira, apalago geratzen direnak, baina. Olatzari zalnean, eta plataforma bada, ni behin 8. lurraldea deitu niona 8. euskararen 8. provintzia interneten gora bera daukagu, eta hor ikusgarritasuna
eta gure plaza importantea da. Orain, ondo datorkigu, Durangoko azoka plaza fizikoaz aparte beste plaza digitala hitz egitea. Eta plaza horrek, erabat, nire idazle ikuspuntutik begiratuta, erabat, literaturaren paradigma guztia liburugintzaren, baina liburugintza sorkuntzaren aldetik begiratuta. Berdintza eta hausnarketa izan, pentsamendu izan edo literatura izan. Neurri handi batean paradigma guztia aldatzen ari da. Orain dela 40 urte, oso garbi genekien zeintzan idazlea, eta idazlea zen liburuak argiteratzen zituena, eta gaur idazleak badia libururik argiteratzen ez dutenak. Eta sarean daudenak. Eta etengabe ari diranak idazten da batzuk oso txukunak. Gure debate hausnarketa eta euskararen inguruan edo euskal literaturaren inguruan edo itzulpengintzaren inguruan 31 eskutik adibidez blog apart hori. Beti astero perlatxo bat agertzen da eta bar. Eta jarraitu egin behar dituz hori edenak, hor ari direlako gauza importanteenak mamitzen. Baina gero horrekin batera, idazleak, edozein izan daiteke sarearen lehen arazo handinetako azan, argiteratzarena, eta gaur edozeinak argitera dezake. Orduan argitalpenaren beste paradigmare aldatu da. Irakurlearen eta irakurtzeko moduaren paradigma ere aldatu da. Ze ni ari naizenean sarean, zerbaitek deitzen ditar eta sartzen naiz iztegian, iztegitik eramaten hau nora baitera ez dakit, saltoka, olioa hartalea jaten bezala, eta gero nora iritsi naizen ez dakit, eta egin behar dut, errebobinatzen hasi, erdi lokartuta gaudenian bezala, etortzen zaizu ideia raro bat, eta nola aiatu nahi zunaraino. Eta orduan azten zara rebobinatzen, eta ez tezu asmatzen rebobinatzea ez. Interneten, zorionez, memoria daukat, orduan begiratzea badaukazu, eta rebobinatzea badaukazu. Baina, ze pasatzen da? Pasatzen da, irakurketa hori horrela egiten dugun bezala, idazkuntza ere erabat aldatzen ari dela. Ez dugula idazten, edo hasita gaudela ez idazten, internet etzegoenean bezala. Fragmentazioaren kontua eta fragmentarismoaren kontua ez da gaurko asmakizuna, baina bai edapena. Nola edatzen ari den fragmentuen kontua. Beraz, testuen, nahiz eta gero, liburu batean sortu, testuen egituraketan ere izaten ari da eragina. Izaten ari da eragina baita ere edizioan. Autoedizioa gerotakeo ugariagoa da. Disketan ugariagoa liburuetan baino, orain dibintzat. Baina metikan aurrera ez dakigu hori ere nola etorriko den. Egia da, hainbat eta hainbat liburu klasetarako edizio tradizionalak iraungo duela, ze gero arazo handia daudelako batez ere zabalkundean. Baina hor ere sortuko dira, zabalkundea ere gaindituko dutenak, zabalkundaren zailtasunak gaindituko dutenak. Eta orduan, paradigma berri batean gaude, eta oraindik ere ez dakizkigu paradigma berri horien perfilak nolakoa diran. Ez dugu jakingo, baina hor muitu behar dako hau. Euskal idazleentzako hau berri egia ez da, ze hasi zinetenean existitzen ezen irakurle batentzat hasi zineten. Bai, hori da, bai. Gertatzen da, existitzen ez diren zerak interneteko horiek, abisu batzu lagatzen dizkitzute, ez dakit Twitterren edo ez dakit nun. Eta honbe, baditian eta batzuk. Galdetzen dizun, existitzen ez denarena, azkenean, hasiera baten ez, 50 urte hemen, bazegon, esan dezagun, euskal kulturgintza hau baldin bada, etorkizunerantz inklinatua, ez? Hau da, egiten zen literatura, etorkizunean irakurleak egongo diren esperantzan alfabetatze honek eta funtzionatuko duelako, ez? Nire galdera da, orain norentzako ari gara edo batez ere ikasliburuen kontuarekin lotuta, ez? Badirudi eta euskalgintzaren krisi horrekin, ez? Hezkuntzan dagoela kontsumoa, esan dezagun, eskolan, unibertsitatean, eta hortik kanpoko mundu hori askoz basagoa da, askoz zailagoa da, hau da,
norantza dago, pixkat, norantza dago inklinatuta edo norantza jo behar luke. Bueno, Zer lehengo argazkia oso argia da, hori, existitzen ezen irakurleantzako sortzen ziren liburuak, existitzen ez ziren entzulentzako ziren irratsaioak, eta pixkanaka, ez, irratsaioek sortu dituzte entzuleak, liburu horiek sortu dituzte irakurleak, orain paradigma hor zalantzakor batean, ez? Bueno, nik ere, orain ere ikusten dut, egin degun ibilbide horretan lortu diren irakurle hoientzat jarraituko dugula egiten, ez? Aurrera begira ere. Eta albalima da irakurle kopuru hori gehitu egin beharko genuke, ezta? Ezagutza tasa igotzen ari den neurrian, ezagutza maila igotzen ari den neurrian, pentsatzen dut erabilerak naiz eta datuek hala ez dioten, hala egin beharko luke, eta kontsumoak ere, kultur kontsumoak ere hala egin beharko luke, ez da? Eta guk jomugan horiek izan behar ditugu lehenengo, ez? Oraindik ere, hurbildu ez diren horiek gureganatzea edo hurbiltzera, guregana hurbiltzera, ez da? Hortik aurrera, atzo goizean, Andoni Gaina eta hauek egin zuten, aipatzen zuten, Andoni ikustu dut aipatzen zuela, ez? Bertsolaritzak esate baterako urteak egin ditula, bertso eskolen bidez eta zabaltzen, eta behar bada iritsi dela momentua sakontzen hasteko, ez da? Akaso gurean ere, alakorik ere egin behar dugu, ez da? Niri zerpentsa handia eman zidan, zabalkundia behar dugu, nik uste dut oraindik gehiago zabaltzen jarraitu behar dugula, gure komunitateak bere mugak dauzka, baina ez gara mugetara iritsi, badauka nun zabaldu eta nora zabaldu. Eta era berean, behar bada gauza batek ez duelako besteak entzen, era berean sakontzen ere saiatu behar dugu, ez da? Eta irakurlea ahalik eta jasoena izan dadila eta kultur sorkuntza ere bai, noski, eta horren pareko irakurleak izan daitezela, ez da. Hori bultzatu daiteke kultur politiketatik, hori eragiletzatik, nola lortzen alda sakontasun hori lantzea edo... Eta iristen ez diren lekuetara, ez? Hori hemen muga oso argia da, ez? Pareta hau gurutzatzen badugu, desagertzen da, ez? Diluitzen da unibertsoan. Behar dugu ja praktikan hasi, saio honen hasieran esaten genuen epe luzerako estrategia horretan, ez da? Hasi behar dugu ja, hori gauzatzen, askotan esan dugu ez da ezer berria, estrategia hitz egiten dugu, epe luzerakoa hitz egiten dugu, baina ez dakit ez dugu asmatzen edo ez da erresa, edo ez daukagun nahikoa baliabide hori geroia egunerokotasunera eta praktikara ekartzeko, ez da? Eta nik itunaren aipatu dudanean, zentzu hortan aipatu nahi nuen, ez da? Egin dezagun estrategia bat, baina ja neurri zehatzak jasoko dituena, eta neurriak epe luzerako, epertainerako, eta gaur ja dagoeneko aplikatzen hasteko, eta hori edatu beharko da hezkuntza mundura, aisialdira, familia girora, plan bat azkenean hori da, ez da? Horiek guztiak bilduko dituen neurri sorta bat, ondo koordinatuta, ondo jasota, horien atzean dauden eragile bakoitzaren egiteko eta funtzioak ondo definituta, baliabideak jarrita, ezin da munduko planifikazio guztia egingo duzu, baina gero hori abiatzeko eta praktikan jartzeko baliabiderik ez baldin badukazu, beraz, hori behar dugu. Ikuste dut horrek edo lako prozesu batek balio behar duela berez teorian, esaten ari garen hori erdiesteko, ez da, betetzeko. Gogan dut beste adibide batera ekartze harren hori, zuk idatzia duzut, horregatik esaten dizut, esan izan bazenit, igual ez nuke errepikatuko, baina idatzita dagonez, esan duzuzuk, adibidez, Joycen liburuak edo, errezago irakurtzen dituzula, frantsesez edo gazteleraz edo beste hizkuntza horietan. Eta itzulpena, euskerazko itzulpena, hau zehazki, kosta egiten zaizula gehiago, zailago egiten zaizula, eta planteatzen zenun kezka bezala, hori zuri gertatzea gutxi gora bera normala izan daitekela, baina zure ondorengoei, zure seme alabei ere, berdina gertatzen zaiela, ez? Hau da, beraiek euskeraz alfabetatuta daude, beraiek euskeraz bizitzeko aukera dute edo zein esparrutan, eta alere itzulpena zai egiten zaie euskeraz irakurtzeko, zaiagoa euskerazko itzulpena, gaztelerazko itzulpena baino, ez? Hor, ze politika izan daiteke zehatza edo
kasu konkretu batera ekartzea. Itzulpen gintzaren ez erosotasun horretara edo... Bueno, psikologia kondutistak oso ondo daki honako hau. Nik esaten baldin badio, otar bati, ez egin hori, eta errepikatzen baldin badio beti ezezkoan, berari beti ezezkoa nagusituko zaio, ez baiezkoa. Eta antzeko zerbait gertatzen da baita ere, ohituretan eta kontuetan eta bar. Nik irakurtzen dudanaren eguneko, nire idazle izateagatik eta bar, gertatzen zait, bolara luzeetan igual, irakurtzen dudanaren eguneko 60 beste hizkuntzetan baldin bada, edo 160 beste hizkuntzetan baldin bada, eta euskaraz irakurtzen dudana eguneko 30 baldin bada, nire irakurle mekanismoetan, 160ak indar gehiago du 30 paino. Eta indar hori beti metatzen joaten da. Eta areago nire beronaldiko jendearen kasuan formazio guztia gaztelaniaz jaso genduenean. Horregatik esaten izun, zure belaunaldian esan dezagun gutxi gora bera. Eta hori da... Bat urte pasa ondoren eta arazoa berdina izatea, ez? Hori da... Eskola faltaren tragedia eta inoiz ordainduko ez diguten kulpa. Eta zama, hori dakar. Gertatzen dana da, eta orain hasten gera, betiko malkotara etorriko gera, gertatzen dana da, fenomeno bat badaukagula. Eta 15-16 urtekin nola abandonatzen duten euskal irakurketa ikasle askok, eta zergatik egiten duten gaztelaniara. Zerbait gaizki egiten ari gara. Ez. Behar bada, ez gera gaizki egiten gauzak. Logika baten arabera juten ari gera, eta logika horren arabera, kanpoaren lilurak, ez dakizak da bakizak, horrek ere bere logika du, eta horrek eramaten ditu kanpora. Hori guztia, hain importanti izanik, behar bezala aztertu gabe dago. Eta soluzioak ematen hasi baino lehenago, diagnostiko zehaz bat egin behar dago. Zergatikan gertatzen den hori guztia. Alkoholarekin gertatzen den bezala, iniziazio bat, gaztelania ere umeak izatu duna, gaztelania ere iniziazio bat da, eta ikuspuntu psikologiko horretatik ikusi behar dugu fenomeno hori. Baina behin, hori horrela daukagula, berriro ere beste evidentzia bat. Ze logika klase eskatzen nahi gera nerabei, guk kumplitzen ez dugunean, gurasoek egiten ez dutenean, irakasleek ere, irakasle askok gero patioan, edo zerak, kafe hartzeko orduan, erderaz hitz egiten dutenean ikastoletan ere. Orduan, nahi izaten zaidanean, askotan galdetzen didate, zer egin beharko litzake kasu hortan deza, eta ni nola ez nahi zen inor, zertxore bestei agintzeko hor konpon, baina nik esaten dut, ni neuk nire txikian egingo nuke eta egin izan dut gauza bat. Eta da, irakasle jendeari eta gurasoi esan. Ez ikaslei. Baina, orduan, kanpaina zenekin egin behar da ikaslekin, edo besteekin egin behar baldin bada zerbait. Adi naiz enoski oso modu xumean adierazten oinarriko zera bat. Atzo aipatu zuten antzerki eszenatokia gunean mai inguruan zeudenean, aipatu zuten Frantzian omen dago egun bat, Frantzian omen dago egun bat, egin beharrean gurasoek seme-alabak eraman antzerkira, seme-alabek eramaten dituztela gurasoak, begira hemen eseri berzara egon isilik entzun. Holako zeo zerra izara planteatzen. Bai, holako zer, bai. Azken galdera gisa nahi nuke planteatu, eta gero izango da aukera mikrofono hartzeko, eta zein galdera egiteko nahi duzuena. Nahi nuke galdetu estatu itunarena, aipatu duzu, badiru diola, kontsentsu bat egon dela, holako zeo zer hitzartu behar horretan edo, zer. Hau da, hitzartu behar da, zer da hitzartu behar dena, zer izan daiteke puntu bat,
oraintxe bertan, jardunaldi hauen goiburura bueltatuz, ez? Biharkoak gaur, zer da gaur egin behar dena biharko. Adibide bat, ez da geopolitika kongresu bat, konturen bat ikusten duzuena, hemen dago bai ala bai landu beharreko etorkizunerako apustu bat. Ikusten dut, zehatzera pasatu aurretik eta itun hori adostu edo sinatu aurretik oso serio galdetu behar diogula gure buruari eta eragile politikoek beraienari eta instituzioek ere bai. Ze gizarte eredu nahi dugu? Benetan ze gizarte eredu nahi dugu eta gizarte hortan kulturak zer nolako pisua izatea nahi dugu. Uste dut gainera sakonki hausnartzea eskatzen duela galderak eta kulturgintzatik begiratuta noski beste posizio batean nahiko genuke kultura. Ikuste dut gainerako eragileek ere oso serio galdetu behar dutela eta erantzun behar diotela galderari eta hori baiezkoa baldin bada hasi gaitezen orduan gauza itunak adostu behar baldin badia sinatzen eta gauza zehatzetara jaisten, ezta? Baina uste dut, batzutan erik inpresioa daukat galdera hoiei ez diegula, bai, behar bada kanpora begira edo oso modu azalekoan dena gara kulturaren aldeko, baina erantzukizunak dauzkagun eta dauzkatenek, nik uste dut hori galdetu behar diotela beren buruari eta oso serio hausnartu, erantzuna baiezkoa baldin bada horrek automatikoki eskatzen duelako neurriak hartzea. Eta ez lehen aipatu dugun bezala bizirauten jarraitzeko, baizik eta kultura beste estadio batean eta beste pixu batean baina baldintza jarri duzunez, gerta daiteke erantzuna ezetz izatea, ez? Bueno, orduan argi egongo da, ez da? Baina espero dut baiezkoa jasotzea, noski? Hori espero behar dugu, kulturgintzatik behintzat, ez da? Angel, zuk punturen bat edo ikusten duzu? Leno hasieran olatzek aipatu du kontu bat eta uste dut nik ez dut hortaz ezertxore esan, baina uste dut oso importantea dela. Eta da, urtetan egon den erakunden eta herri mugimenduen arteko herri mugimendu kulturaren inguru ezari naiz, noski. Arteko Luizi, amildegi handi hori, eta oraindik ere badagoena, hor adostu behar direla minimo batzuk, eta nire ustez egokiagoa dela alderdi politikoekin hori bideratzea, edo hortatik abiatu nahi duten alderdi politikoekin, noski, abiatzea, hori nolabait aldan gehiena lehuntze aldera, gero hain zuzen ere objektiboetan, helburuetan eta bitartekoetan baita ere adostasunera errezako bihurtzeko. Gero, noski, nik uste dut, hor beti ere, kontuak oso garbi zeratu behar diala, utzi behar diala, eragile kulturalen, eragile herri ekimenetik eta sortutako eragile kulturalen autonomiarekin, autonomia, ezak ez du esan nahi batek egiten duenean autonomia galtzen duenik. Bestela ez ginen eskonduko. Mikrofono bat dago, orduan galderarik baldin baduzue, altxaskua beldurri gabe, eta gero galdera egin beldurrarekin edo gabe, hori ja. Bai, hemen. Justu guen hitz egiten izaten epeluzerako, ez dakit, nore esan zaigun, akordio edo denan akorretan, atentzio eman dit, eta ja bialdiz esan dezu Angel, alderdiekin egin beharko litzakela. Eta ulertzen dut, logika, esan nahi dut. Nolapait, alderdien artean baldin badago adostasun bat, gero hoiek bata izan edo beste izan erakunde bat hartzen duena, logiko lorrekin jarraitu beharko luketez. Logiko ulertzen dut, baina ez sinisgarria egiten, esan nahi dut. Gaur egungo politika ere, bihurtuta dagoenez, nolapait, ez da egin adjektibo jarri, baina ez da oso sinisgarria alderdien artean errespetatu dezaketenik edozein akordio. Azken batean politika bihurtu da, ez ideak eta etorkizuneko planteamentuak negoziatuta ateatzeko gauza bat, baizik eta siglen arteko borroka bat ez. Eta edozein akordio iruditzen zait, utxal bihurtzen dela
momentu batean nik behar baldin badet honen gainetik egon. Osea, akordioa dago, baina akordioa gaindituko dut, eta egongo dut, eta ez zer gauza. Eta orduan, hortik ikusita, zatet, balioko aluke alderdien arteko akordio horretarako, ez? Atentzio emantit eta bueltak alabil lehenengo esan dezunetik eta ez dut argi ikusten. Talde politikoekin, beti dira gauza hauek, oso komplikatuak gauza hauek eta beste batzuk ere bai, baina, en fin, ez zera oso komplikatuak. Baina, bai, itun bat zatuta baldin badute, sinatuta baldin badute, ez da hauteskundetako programa bezala aiziak eramaten duen bezalakoa, elkarri kontuak eta eskatzeko, eta ez bakarrekan beren artean, baizik eta guk herritarrok kontuak hartzeko sinatuta dagoenean horrelako akordio bat. Nik planteatzen dudan hortan, Joan Mari, zin egiten dizut, ez naizela gehiegi fidatzen. Neuk ere ez dudala gehiegi sinisten horren baliagarritasuna. Baina bai, holatza planteatzen zuen bidetik, eta beti erakunde hitz egiten degunez, beste perspektiba batekin jardu beharko gendukela. Erakundeak azkenean ente amorfo bat dira, eta erakundeak nolabait biziarazten dutenak alderdi politikoa dira. Zerbait formala bihurtzen da, zerbait reala dena. Eta orduan, zerbait reala den hortan, eta real hori jende artetik sortutako kontu bada, talde politiko bat, ez da gizetabak izan, real horrekin hitz egin behar direla kontuak eta ez beste gorakoekin. Eta gero zuk esan dezun kontu batekin bizkat harira lotuta eta politikariek eta edo zuk aitatu dezun politikariek eta ze sinisten duten eta bar, nik askotan pentsatzen dut honako hau. Demagun kultura ardura handi nagusi bat daukan politikari bat. Eta joaten zaio, semea edo alaba, esanaz, bai, amasik urteekin, bai, nik artista izan nahi dut, nik idazle izan nahi dut, edo nik musikaria izan nahi dut, edo nik aktorea eta orduan nahi dut matrikulatu Madrileko eskolan aktore lanetarako. Eta orduan imaginatzen dut, ez dena, kultura arduradun hori, eta semearekin edo alabarekin izaten ari den elkarrezketa hori. Eta esaten kultura arduradun bai jauna, kultura salbatuko dituta. Edo esango dion, aizu, zergatik ez aita bezala ingeniari. Kulturaren ardura daukan persona horrek egingo du eunetik eunean apustut esango dio seme alabari zergatik ez aita bezala ingeniari edo zergatik ez ama bezala mediku. Ete ahi. Eta esaten dut eunetik eun. Este galderarik baldin badago, esku altxatuta ikusi duzuen nola funtzionatzen duen, ez dago arazorik. Eta bestera eskatuko dizuet txalo bero bat emateko gure gaurko gonbidatuei. Eskerrik asko.